Ongi etorri dan hori, aurten, ongi etorri dan hori, aurten, txapelketaren data borobila dugu, 25. edizioa ospatzen dugu. Zaldibarko udalak eta Zaldibarko koral elkarteak, Zaldibar trikitixaren erakusleku bilakatzea erabaki zuten eta urteetan helburu hori lortu dugu. Nork esango luke, Euskal Herriko trikitilari gazten txapelketa, 25. edizioa helduko zela. Bada, heldu da. Eta ezin ditugu ahaztu, urte guzti hauetan, txapelketa hau, aurrera ateratzen lagundu diguten herritar oro. Aurten, 8 bikote ditugu. Eta hauek izango dira, eurek egin beharreko lanak. Bizkaiko trikitixa, Porrusalda, Fandangoa, Amatiño. Aipamen berezi egin nahi dugu, Jose Mari Iriondori. Amatiño, txapelketarako, konposatutako, lehenengo fandangoa izan zen, bere amaren baserriaren izena jarriz. Jose Mari Iriondo, trikitixaren bultzatzaile sutsu bat joan zaigo aurten. Zaldibarren ezaguna, eta baita Euskal Herri mailan ere. Beti izan baita, trikitixaren maitale bat. Bera da, Zaldibarko trikitilari gazteen txapelketako sortzaileriteko bat. Gure merizmenik handiena, trikitixa munduari eskaini dion lan oparoagatik. Gaurko ekitaldi hau, beromenez izango da. Berak ilusio handiz, bizu zuen eguna. Agur, Jose Mari. Eta azkenengo lana arina-arina izango da. Epaimahaikideak Manu Iztueta eta Soraya Agirregoikoa izango dira. Imanol Urkizu ezin izen da etorri azkenengo orduko arazo batzungaitik. Bueno, pare bat ohar, mugikorrak isildu mesedez eta trikitilariak jotzen ari diren bitartean ez mugitu zuen jesaulkietatik. Bueno, hasiera emango dugu txapelketari. Igo daitela lehenengoko bikotea. Izaro Leaga Etxabe, Aizarna Zabaletik, eta Jurgi Tuarte Aizpurua, Aizarna Zabaletik beba dator. Zerua bezala.
Izar eta Jurgi bikoteak, Bizkaiko trikitixan, 14 puntu lortu dituzte.